Amasemeak zarete. Uxue, Aimar, zure seme gaztetxoari, 20 euro eman dizkiozu egunean Sanferminetan ibiltzeko. Aimarren esanetan, 20 euro ez dira aski. Uxue, zuk demostratu nahi izan diozu, 20 eurorekin eguna ederki pasa daitekela Sanferminetan. Eta gaur elkarrekin atera zarete. Nola dakizu? Izozkitxo bat, 7 eurotan erosi eta amesti. Irapitxoian 8 bat tiro, txamponak ez doaz ezti. Gero globo bat 10 eurotan ere ustetan garesti. Ohartu zaite amatxo maite, 20 euro ez da aski. Iropitxoian nola zabiltzazu 15 urterekin, heldu zaidazu tabernetara etorri zaitez nerekin. Naizta tragoak garestiago daudela askoz ez jakin, guk poteoa egiten gendun 500 pezetarekin. Denak gezurra kontatu diot, baina moderna daño, talen golpetik eramanan hau, golpez ni tabernaraino. Moderna zara baina zarra, ta enezen bat desengaino. Garaiak asko aldatu dira, zure garaitik honaino. Sanferminetan sobera daude, deskantxua ta jatea, ta onena da esnatu orduko jende artera joatea. Diru gutxikin disfrutatzeko trikimailua maitea, sekretua da polikiedan ta asko hitz egitea. Baina gehiegitz egin dugu, biok etxean lehenago. Lagun artean izan ninteke amatxo festaren mago. Baina aspergarri da edatea zurekin 3-4 trago. Amatxorekin irtetea baino, tristeagorik ez dago. Itxuradan ez sentitu zara nere ondoan arraro, eta ni berriz sentiarazi zarra baino karrozago. Baina alere ordaindu ditut 10-8 trago,
amatxorekin irtetea baino merkeagorik ez dago. Merkea da bai baina bestua da bilkiten ekopetan. Hartu 20 eurotat tombolara joan gaitezen puñetan. Minimotoa nahiko nukenik ta bestela bizikletan. Zuk etxeraino iristeko ore, ordua baduzu eta. Minimotoek eta globoek jartzen zaituzte topera, ta amak berriz goizaldera arte nahiko lukela atera. Adoleszentzi betean sartu eta umetu ostera, bihar goizean joango gera erraldoiak ikustera.